egun Baionan bildu gira Frantziak konstituzio kontseiluari erraiteko ez dugula onartzen eien erabaki ez dugula onartzen eta kosta ala kosta mugiltze ereduarekin segituko dugula. Beraz, entzun ditugu Frantziako presidentearen LDJak, baina hori ez zaigu aski, bermeak galdetzen ditugu. Inertzio modeloa denek dakiten bezala bakarra da, Euskararen transmisio osoa segurtatuko duena, eta dudanez hartzen du erabaki horrek hemen azken berrogeita hamar urteetan egiten den lana. Karrikan egun ikusten den jende kopuruak eta jendearen ainiztasunak erakusten du hor hartu den erabakia Euskararen kontrako erabaki bat izaitaz gain, multikulturalismoaren kontrako eraso bat ere dela. Aste erdi untan igorri diogu lehendakariari gutun ireki bat, erganez gure kesua agertaziz, eta erganez orain beharko zela aterabide indartsu bat atseman eta fite, zeren guk ez dugu bat ere gogorik ez gibelera joiteko, ez eta estagnatzeko, guk segitu nahi dugu aintzina. Eta orban hor, orain lehendakariaren inguruan bada lan handi bat ere maiteko. Gaur hemen gira milaka bildurik erraiteko konstituzio kontseiluak hartua duen erabakia ez dugula onartzen, ez dugu nahi murgiltze eredua debeka dezaten. Hemen denek erra nahi dugu murgiltze eredu hori nahi dugula zehaskan, eskola publikoan, eskola katolikoan aurrek eskola ikas dezaten eta transmititu dezaten. Ere aiexan elduren sartzean mugiltze eredua pasatu nahi genuke. Astapenean erantzudearekin proiektua proposatu dugu Bukaso eri. Bukaso guziek bai ezan dute. Beraz orain ez da gehiago erakasleen proiektu bat, baina eskola guziarena. Eta ez dugu normalatzen maiten Bukasoek nahi duten eredua behar. Aizu dute hautatzea nahi duten eredua beraen aukentzat. Hor ez dugu postu behirik galde egiten, ene lankidea prez da postu erdi baten galtzeko. Bukaso guziak alde, beraz ez da jasoinik ez aukaiteko. Erabaki soil hori aski ote liteke, azken berrogeita hamar urte hauetan eraiki den hezkuntza sistema bat deuseztatzeko, emaitza pedagogiko ezin hobeak, zientifikoki frogatuak dituen metodo baten errausteko, hamar milatik gora jende jautsagira egun Baionako karriketan, erraiteko hori ez dugula onartuko. Euskara, nola kanta, nola hitzema, Euskal Herrian Euskaraz. Josuak berriz ikasi, eskolan ikasi, goizetik amasi, egunero hazi,